Arrosako kabalkada ikusteko aukera izanen dugu laster ekainaren 17an eta uztailaren 9an lehen errepika orokorra eginen dute bihar, eta gu eurekin izan gara arratsaldeon ikusentzuleok, eta gaurkoan okupazioaz ere mintzatuko gara. Baionako eraikin bat okupatu duten gazte kanporatzea agindua jaso baituteia da, eta Azparneko Jaiola gaztetxeko kide bat epaitu dute bestetik, duela 2 urte eraikin bat okupatu ostean. Asteragoaz! Baionako Santa Ursulean eraikina okupatu duten gazteek kanporatzea agindua jaso dute jada. Maurizia izena jarri dioten kolektiboaren ekimenari beraz ezezko eman dio herrikoetxeak. Jagene Etxegarairen asmoa da Parisko enpresa bat baliatzea bertako okupa mugimenduak baztertzeko eta horren ordez ordaindu beharreko alokairu sistema bat ezartzeko. Gazteek gogor salatu dute Etxegaraik autu hori egin izana. Etxegaraiak duen helburua da gure kanporatzea azaluz beste proiektu bat dagoela hor, eta hori esker gure kanporatzea. Eta guk badakigu zeinen proiektu hori jada erabilia izan da okupazio mugimenduen desegiteko Parisen eta beste hiri handietan, eta dinamika sozial batzu ordezkatuak izan dira. Eraikinetik metro gutxira, aldi berean bilkura publiko bat zegoen Naturri eskuinaldeko proiektuaren inguruan. Gazteek protesta egiteko aprobetxatu zuten eta bertan geratu ziren planaren berri ukaiteko. Eta bestalde Azparneko gaztetxeko kide bat epaitu dute Baionako auzitegian 2021an lokal bat ukaiteko egindako okupazioa dela eta. Hainbat gazte azpandarrek etxe hutsa okupatu eta hilabetera kanporatu zituen poliziak eta okupatzaileetako bat auzibidean ezarri dute. Ateko zilindroa bortxatzea eta aldatzea leporatuz besteak beste. Gazteek beldurtzeko saio bat eta gure ekintzaren helburua zela Azparne biziaraztea, gune sozial eta kultural baten berriz idekitzea, eta hori kolektiboki eraman dugula eta kolektiboki asumitzen dugula. Fiskalak 600 euroko isun eskatu du eta etxeko jabearen abokatuak 8.000 euro inguru. Ekainaren 22an emanen dute jakitera erabakia. Ehun urte betetzen dira urten Arrosako herriak bere independentzia lortu zuenetik. Eta hain zuzen urte mugaren karietara 100 urte deitzen den kabalkada prestatzen ari dira Baxe Nafarroako herriko herritarrak duela urte terdi. Hasi ziren ideiak hola botatzen, bazkari bat, kontzertu bat, egun berezi bat, pixka bat zela aski iduritzen zitzaikun, eta emeki hasi ziren hola ideiak botatzen, kabalkada baten muntatzera buruz joa egiten alginela. Kabalkada bat egitea erabaki ondotik, etxez-etxe herritarrak zertan laguntzen alzuten galdezka ibili zen talde bat. Gaitasun batzuk bazituztela dantzan, beste batzuk gehiago zirtzilkerietan, hainan euskarak ere batzutan mugatzen alko lukeela, eta gauzak biziki argitu ziren, eta batzuk sinpleki jantzuten nik bakarrik sintxuketan gainiz. 50 dantzari, 21 antzerkilari, 15 jostun eta beste hainbat materiala prestatzen ari dira. 100 pertsonak parte hartzen dute kabalkadan belaunaldi ezberdinetakoak. Hori da, badira belaunaldia nitz, elgarrekin untsak komatzen dira. Hori ederrena da, batzu ez baitziren bortxaz, erri berian ziren, banetzien bortxaz ezagutzen untsa eta ezagutzak ikustia, loturak sortzia. Bizia bezala definitu daiteken ikusgarriaren helburuak zeintzuk diren azaldu dute parte hartzaileek. Herritarrak biltzea. Zta senditzen zen, piskat urteetan, piskat, komitean izan ziren lehengo belaunaldiak, gero ondotik, batzuk herriko etxean sartu, pixka bat sortzen zirela jenden arteko gora beherak, harreman mailan, gehi kanpotik jintziren familia, junterdaldun batzuk ere sartu zirela hor tarteka, eta egiten zuela nahasketa bat, azkenean jendeak ez zuela bortxaz bata bestea ezagutzen. Kabalkada eitian, momentu on baten pastea herritarren artean. Eta ahalbezen bat gauza eder baten muntatzia. Eta hori guztia euskarak baturik. Batzuendako jakizazie etzela batere irabazia, zenta etziren batere giro eskualdun batetik ez urbildu inoiz, ez da ere ez etzekiten jende batzuk zer ziren ez kabalkadak, ez dantzak, antzerkiak zer mami izaiten altzuen, eta bide egina izan da.
eta atsemaiten dut horrek ere jendeak bildu dituela, zenta azkenean piskat batzuendako zerbat baztertzaile litaiken gauza bat bilakatu da jenden biltzaile. Ez bada euskaraz egiten ez du funtsik. Helburia da euskaraz egitea. Eta hori da eder horako ekintzetan justuki da kustea zeite euskaren ingurian egiten aldela eta euskaren ingurian elkartzen aldela. Arrosako herritarrek beren lanaren fruitua plazara eramanen dute ekainaren 17an arratsaldeko 8:30 eta uztailaren 9an arratsaldeko 4:30.